Filipe Mongillo 2008an Baionan hil zuten autobus gidariaren ustezko hiltzaileen auziaren bigarren eguna gaur Pauen, hortziralean bezala egun ere, bi akusatu nagusiek hartu dute hitza zer gertatu zen xuxen esplikatzeko. Mintza lasai festivala hasi da gaur, igande artea marnaka jarduera eskuaraz, helburua gure mintzaira sustatzea Baiona eta Miarritzen. Mintza lasai hasten eta baitaldia bururatzen, emankizuna bukatzeko dantza ikusgarriak. Arratsaldeon Baionatik, hemen aktualitatea, erreportaiak biak uztartzen ditugu, ongi etorri deneri. Filipe Mongillo autobus gidariaren kontrako erasoa 2008ko uztailan izan zen Baionan, egun batzu geroago ospitalian hiltzen eta heriotzak uholde ikaragarria sortu zuen. Ganden orziraletik 3 lagun epaitzen dituzte Pauen, ustezko bi hiltzaileek 25 urte dituzte, maiz kondenatuak jadanik, presondegian egonak ere, droga trafikuak eta ebasketak batzuetan bortizkeriarekin, batek lagun bat kolpatu zuen kanita batekin. Azken 3 urte hauetan presondegian ere tirabira frango astapenetik, sexu eraso bat ere baten kasuan. Huizen emanaik aitortu du Filipe Mongillori arek eman ziola azken kolpean bere hitzetan gidaria hasi zitzaion irainak erraten. Maxime Guillenon bigarren akusatuak dio edana zela, gaizki jokatu zuela eta egun guziz hortaz oroitzen dela. Autobus gidariaren alargunak dio ezin duela barkatu, biktimaren familiak eta lagunek justizia eginda eskatu dute. La phrase qui a été entendue et qui résonne encore à Balichon, c'est « on va te finir ». On va te finir. C'est quand même, ça veut dire ce que ça veut dire. Alors ils sont venus. Arratsaldeko bietan gidariak bidaiatzeko txartela erostea eta musukua janztea eskatu zien, bi gazteak ezetz, eta geroago gidaria hiltzeko xedearekin itzuli zirela ezin dute antzi. Defentsak dio epaiketa hortan argitu behar dela zergatik biktima jo zuten hil arte. En réalité, c'est que Philippe Mongillo est devenu un symbole et par là même Madame Mongillo. Parce que ce sont des gens simples, ce sont des gens modestes, ce sont des gens en qui tout le monde peut se reconnaître. Biktima simboloan bilakatu da, erakunde publiko bateko langile soila baitzen, bere hitzetan ezin da onartu langile publikoak molde hortan hiltzea. On ne peut pas accepter dans notre société que des gens puissent mourir par le simple fait de remplir une activité d'intérêt général. Filipe Mongilloren alargunaren eta 3 alaben deklarazioaren aldi izanen da astelen arratsaldeuntan, epaiketak hortzeguna arte iraunen du eta epaia egun hortan jakin behar liteke 20 urteko presondegi zigorra eman diezaiekete. Eusko Alkartasunak ekitaldia egin du asteburuan Urruñan, 2023ko Alkartasun eguna. Ipar Euskal Herrian izanik, mugarik gabeko alkartasuna lelo hartu dute, eta Eva Blanco idazkari nagusiak zuzendaritza berria berretsi du. Zulira hau, zuzendaritza berri batekin egiten dugu, zuok aukeratu duzuen zuzendaritzarekin. 2 kongresu ezberdinetan aukeratu duzuen zuzendaritzarekin. Proiektu politiko hau norabide guztietatik saiatu dira, erasotzen, zokoratzen, baina ez dute porrot egin dute. Eta epaitegien babesarekin, babesa lortu ondoren, ozen esan dezakegu hemen gaudela eta hemen jarraitzen dugula. Hitzaldia Euskal Autonomia Erkidegoaren ardatzean kokatu du bereziki, EAJaren kontrako kritika gogorrekin. Batez ere, lurraldetasunaren gaineko jarrerei dagokionez. Halaber, abertzaleekin elkarlanean jarraitzeko deia egin dute, segurtatu zaien tokia koalizioetan dela. Eusko Alkartasunak 1988an Lizarra Garaziko akordioa sinatu zuen. Eta gaur egun, abertzale eta subiranisten arteko elkarlanerako prest jarraitzen dugu. Horren, adibiderik onenak EH Bildu eta EH Bai dira. Ekitaldian, omenaldi egin diote zendutako Philippe Duluki eta gonbidatu ugari izan dituzte, bertakoak zein nazioartekoak. Tartean, Jean-René Etxegaray, Baionako Auzapeza, edota Lidi Mazaj eta Jean-Félix Akua Biba, hautetsi Bretainiar eta Kortxikarra, urren ez urren.
Ez da posible izan, Lapurdiko arraun taldeak helduden sasoian KAE bat ligan jarraitu beharko du asteburuko playoffetan 3. postua erdietsi ostean. Bigarren sailkatuarekin Galiziako Bau taldearekin 6 punturekin berdinketa lortu badute ere, 2 egunetako denboren baturan galiziarrak zertxo bait azkarragoak izan dira, 2 segundu eskas. Ziburun ongi etorri beroa mandiete ala ere arraunlariei 4 bandera irabazi eta ligan 2. postua lortuta denboraldi izugarri egin baitute eta Joseba Fernandezen mutilek erakutsi dute lehen mailan egoteko gaia badutela eta helduden sasoian ere beren hoberena emango dute Lapurdi merezi duen lekuan egon dadin. Ziburuko herriko etxeak kultur denboraldi berria aurkeztu du. Joan den urtean hasi ziren kultura eskaintza egituratzen eta aurten errepikatzekotan dira. Denboraldia biziki ongi iragantzen, jakin behar da 11 antzezlan antolatu gintuela Ziburun, 13 kontzertu, orotara 4.000 pertsonak parte hartu zuten lehen denboraldi hortan, eta oartu gira, azkematam, publiko bat aurkitu gula Ziburun gure denboraldi kulturarentzat, eta beraz idea izan da berritzea eta bigarren edizio bat abiatzea aurten. Urte osoan zehar, kalitatezko ikusgarriak eskaini nahi dituzte, hilean behin gutxienez. Abendura arteko programazio aurkeztu dute momentuz eta estreinaldia joan den asteburuan bertan izan da, Errekoleten komentuaren estreinaldiarekin. 2018an abiatu zen Errekoleten berritzea. Lan luzea izan da, baina gaur egun ikusten dugularik ze toki ederra eta soragarria den gure egiarentzat pena merezi zuen. Lan handia, baina ondarearen aldetik biziki importantea gure egiarentzat. Toki hau biziki simbolikoa da, garaian toki hori eraikia izan zen parrokia bat da, eta eraikia izan zen justukia ahemanak Ziburutak eta Donibandaren artean lasaitzeko, gozatzeko. Simbolioz beterik da, historia bat bada, eta guretako importantea da histori hori mentenitzea, transmititzea gazte belaunaldiei, eta toki ideki bat izaita denendako. 3 eguneko programazioa antolatu dute arkitektura eta ondarearen interpretazio zentro berrian sasoia irekitzeko, eta lehen antzerkia irailaren 23an izango da zokoan. Momentu indartsuna irailean izaten dira, eta gero abenduan ere, abendurako beti dugu programazio berezi bat gabonetarako, eta gero urtarrilean denboraldiaren 2. partea aurkeztuko dugu. Berrikuntzetako bat da adibidez, Urritik goiti ziburutarrak bilduko dituen prozesu parte hartzailea, herriarentzat erraldoi bat sortzeko helburuarekin. Nahiko inuke urtarrian herriko bestak baititu bisintxoekin, panpin edo marioneta handi bat antolatu Kilika konpainiarekin eta modu parte hartzailean, aurkeztuko inuke panpin hori bisintxoetarako, eta beraz, udazken osoan ongoidia tailerak egitarrekin, aktore kulturalekin, panpin hori sortzeko, ipuin bat kontatzeko pertsonai horren inguruan, eta Ziburuko bisintxoentzat aurkezteko urtarria. Hoi bezala, kultura eskaintza elebiduna izango da, eta ikuskizun gehienak urririk. Bereizi, zergatik bereizi, desberdinak elkartzen aldirelarik. Hori da dantzaren bidez elkarrizketa honek proposatzen duena. Jarin ikusgarria zera da, Jon Maia eskualdantzaria eta Andres Marin flamenko zalea. Eskualdantza eta flamenkoa eskuz esku molde harrigarrian bereizteko partez elkartzea interesgarria izan litekela. Miarritzen, dantzaren estilo guziaz gozatzeko parada izan da egun hauetan, igandeuntan bukatu den Maitaldia nazioarteko festivalaren karietarat, gogoetak ere gizontasunari buruz Arroxelako koreografia zentroarekin, fuga ikusgarri berriarekin, Elirale bezalako eskual konpainia ere ohuratua, aurten ere parte hartzeaz Maitaldian. Profesionalki frantziar nazio mailan interesgarria, baina nik azpimarratu
aipatu nahiko nuke, 33. edizioa dela, eta jakesa beberri gabe lehena. Eta ez dakigula gure kulturak edo hor izan ditugun pertsonak, justuki jakes batek bezala, zenbat gauzetan sinetsi duten eta poliki eraikiz, ze tresna indartsu eraikitzen aldenen eta uzten aldenen. Eta nik esan nahiko nuke bere pasioarekin, eta dantza maite zuen izigarri, bere adinarekin ere hor zen beti, eta uste dut hori maitaldia zinez bihurtu dela, bai hemengo sortzailean lekua dantza mailan, eta nik uste oino gazte gehiago behar direla babestu eta aintzin arazi, eta baita ere kanpokoak. Eta azkenean fuga agian hori da nola desberdintasunetik elikatzen garen eta badakigu gehiago nor garen justuki berriz transmititzeko, eta uste dut maitaldia hori dela eta jakesek hori utzi duena. Eta ondorioak beti gure artean, aurten ere milaka ikusleen bildu dituelakotz maitaldiak. Bihar emanaldi berezian proposatuko dauzuegu gai bakarrarekin, solasean luze eta zabal Anjedualde kantariarekin, gure agurra Alemaniako balet unek eskaini duen boleroarekin. Egon ongi eta bihar arte.